Bai, hori da, hemen gaude, Laudion zuzenean jaiak EITB saioan. Eta murora hurbildu egin gara, azken urteotan murriztu egin den mito baten bila. Bueno, eta hemen daukagu Arkaitz Baredes. Arkaitz, konta iguzu, zer da zuretzat muroa? Muroa, Laudiorentzako zen, leku bat elkartzeko, ezagutzeko jendea, eta ikusteko lamilatik atera eta gero lagunak, eta lurrean zeude xiringak, eta zegoen jendea ondo pasatzen, eta... Zer ikusten duzu, zer berez ikusten duzu honi? A ber, nik uste duena da, Laudio galdu duela identitatea. Laudio galdu identitatea, segia mundu guztia da txosneroa, mundu guztia da txosara, eta turnoak egite dituzte, eta jartze dira bere zapitxuekin, kolores, ire flores, eta toda la hostia, eta gero gene jendea, benetan genera Laudio zena, ya ez dago. Eta orduan zer egingo zeniokezu muroari? Barkatu daukazu zigarro bat. Zer egingo zeniokezu muroari? Jo que se, gehiago zikindu, nikotina gehiago lurretik, eta nik uste kuadria gutxiago bar direla, eta berdela jende gehiago hemendik, eta... Gero eta turnoak, eta jendeak guituak edaten ditu, eta litronak edu edaten, eta ez da majetona. Bueno, Arkaitz, orduan... Arkaitz ez el paretaz. Bueno, orduan, zer ikusi duzu hemendik? Zer bizi duzu hemendik? Hemen ikusi dugu gauza asko. Hortik ikusi genuen pare bat jambo borrokatzen, eta zerbetxa batzuk edaten, eta gero ikusi ditugu zuen osaga guztiak, eta zuen lehenguzu nagusi guztiak ikusi ditugu liatzen hemendik, Eta hemendik egon dira kondoiak eta eskinetan, eta guarrada bat, baina guarrada zen gurea, eta zen gure etxea, eta lapurtu digut, eta garbituta dago orain. Garbituta. Baina joditu digute, porque Uganda mugitu dute gardeara, eta gardean egongo gara hor, eta guk hemen baloratzen duguna da, lasaitasuna. Bueno, entzun diozue. Zerbait gehiago esan nahi duzu? Mezu bat, elkagalu biazentzako. Esara pasatzen ja parketik, eta sordizkia zuho gehi eurodeko. Baina, itxoin, a ver, Francis, azkenengo mezua, 1 pa 1, ni zure kontra, kamisetari gabe. Bueno, bagoaz, hau da, Laudioko muruan gaur egun dagoen egoera. Xiringa ateratzen duena erabiltzeko da, bestela pargela basara. Ze, hostia, ze ordutan nire gitzundo gaztetxea herri honetan? Ja, gaztetxea, madre mia. Amorriok baino beto usaintzeko. De Marquez. Eta orain, udako gure perfume berria. Gaztetxe gutxi.